Ikasturte berezi honetan, Aztegi ikastolan ere sormenari eragin diogu eta euskal kulturarekin lotuta zer hobeto bertso lehiaketa antolatzea baino. Hemen ditugu Aztegi ikastolako bertsolari onenetakoak. Saridunen artean Irune Azpeitia dugu. Bigarren kategoriako sariduna Paul Beiter. Eta hirugarren kategoriko sariduna Gari Ugarte. Igo gailuan sartu, hauka kanastea, etxeko lanak eta liburuk astea, urrena hobe nuke nik antolatzea, ta kontutxo hauekin ardura izatea. Egunero bezala, altxatu ondoren, gozaldu bitartean azken puska uzten. Ez da barregarria ikastetxe biden, bakarrik joatea notatan pentsatzen. Lehenengo eskailera negoen ingotzen, baina igogailua erosogoa zen. Azkar nebilen igogailua deitzen, ta guztiz harrituta gelditu nintzen. Gezurra ez dut esango, denak pozik zeuden, ni bakarra nintzela ez zuen ulertzen. Igogailuan denak festa bat egiten, gure irakaslea jubilatu egin zen. Luzaroko zalantza badunik buruan, zoriona zerrote den gure munduan. Azken aldin ez baitut sentitzen barruan, badakien baten bat badut inguruan, badakien baten bat badut inguruan. Amamaren gana jo, ea bazekien, bere ezagutza da munduan handien, berak galdetu zidan, txoratu nintzen, eta jarri ninduen baratzan laniten, eta jarri ninduen baratzan laniten. Hasi nintzen lanean, patata jasotzen, 2 ordu berandugo segitzen nun lanen, bukatu nuenean, esan zidan arren, ikusin dezuna esan orain zer den, ikusin dezuna esan orain zer den.